biera azalduko izkizuet, bat azkarra, oin egiten nahi naizena, eta hortarako behar duguna da, aurrena, antxoak ingo dituguna da, garbitu, burua, eta tripak enduko izkiogu, eta hau bakizue, arrandegian gehienetan egiten dute, eta arrandegia aipatu, hemendik, Zornotzako Kresalako arrandegikoei, musu bat, eta batez be, Amaia Areiti hori, Amaiur etorri behar da, Amaiur bere alaba, sukaldean artista da, eta lehenguan bideoa bidaldu zidaten, Amaiur sukaldean horre kozinatzen, eta txorienea etorri nahi duela, eta, etorreko da. Hori, behin garbituta euskagula, eta bestela zue garbitzen badituzue, bakizue, burua nola tirain, tripak atera, eta gero atzaskalak sartu hemen, eta irikin behar da. Tak. Hartu bizkarrezurra, tirain, eta hemen apurtu gutxi gora era. Nahi izan ezkero, hau gero guraizekin moztu alda eta txukun jarri, baina, gu holako tikizmikiak ez gara, eta holan erreztuko dugu. Eta ingo duguna da, nik bi eratara marinatzen ditut antxoak. Bat, azkarra, hau dala, eta izango da holan irikiko ditut, gero horringo du nasketa bat, ura eta ospinanak, biko jarakada uranak eta 8 sagardo ospinanak, eta gatz pixka bat. Ingo duguna da, ura pixkat epela daukat, eta gatz pixkat aurrena disolbatu ingo dut ur horretan, eta nasketa hori ingo dut, ura eta ospina nastu, eta gainetik botako diogu. Oskailuan 20 minutu, eta listo. Gero, perresila, baratxuria txiki inda gainetik, eta oliba olion baten, oskailuan, beti noski, oskailuan gorde behar dira hauek, gure etxean, 2-3 egun irauten dute, ze janiten ditugu hauek. Baina bestela, egun batzuk irauten dute. Eta gero, azaldi ez dute ingo, baina gero beste bat badago luzea, eta horbe nasketa antzekoa da, iten da, kalkulatu, kilo erdi antxoarako beharko genuke, 400 mililitro sagardo ospina, 300 urarenak, eta gatza koiarakada bat, gutxi gora bera, Orduan, hoiek ere berdin, nastu, 3 disolbatu, eta antxoak. Gaur egiten horrela beharrean, behar dena bakarrik. Bitu, baina saltuko zuet. Hartu, buruak endo, tripak, eta nasketa hortan 7 orduz sartuko genituzke. Tamainan arabera, Hauek, txikia dira, baina 20 zentimetrotara iritsi aldi antxoak, eta horiek orduan, 7 ordu baino geixio beharko zian. Baina nire gustatzen zaizkit pixkat, gero irikitzen ditugunean, ze gero erakutziko izuet nola geratzen dian, horre beste horiek, barruti pixkat gordinak egotia. Eta gero, oliba oliotan sartzea. Eskua garbitu. Eta orain, esan bezala, hemen daukat, ura hau epeldu egin du pixkat, orduan, gatz pixka botatzen dut hemen, ura. Bertara, pare bako jarakada gutxi gora bera, eta hau nastu ingo du. Eta hau, momentu batetik beste behiteko ondo dago, hau goratzen, ez dizuet erakutzi, bitu hau, ikusten duzu hau, tripa guzti hauek eta. Gu marinatu, pila bat marinatzen gendun, ni Martin Berazatik jatetxean hau nintzen ean, uste, 94, bero hortik izango zen gutxi gora bera, eta orduan zeukan oso modan zegoen, eta pila bat atatzen gendun, eskontzatan da, zeukan olako lasaina bat, lasaina hori zen, egin zen antxoak marinatuta, eta orduan egunero garbitzen genitun antxoak, eta olako buru pilat eta izaten gendun, eta jendea etortzen zen, ekizuen Martinenera praktikak egiten, eta praktika horiek bukatzen zienen gu egun hortan jakiten gendun, urkok gaur bukatu egiten ditu hemen praktikak, eta gauian hartzen gendun da, antxoak buruak, tripak, eta saltzak eta sobratzen ziren, nazten genituen lapiko baten, eta bukaeran, urko hor pixkat entreten nituta zegoenean, hartu eta hori burutik bera. Bum! Eta hori izaten zen, Martinenian egiten zen, agur tipiko, eta niko zikina. Hemen ikusi duzu, gatza dagoeneko, desegin zaigu, eta hori, sagardo ospina, niri sagardo ospinakin gustatzen zait, baina ardo ospinaro nahi baduzue, erabili. Modena tolakoak ez. Niri o ardoana, ero sagardua. 8 jarakada, hauek nahastu,
Orduan ja hemen, hau suabeagoa, ospina baino suabeagoa da, eta gainetik gure antxoa hauei, eta ja zeituan, ikusten zuen nola, kolorea aldatzen hasten zaio. Ba, honek, jun behar du, oskailura, 20 minutu oskailuan, eta ero, oliba olio on batean sartuko nuke, baratxueriaekin da perresillaekin. Nik beste modua azaldu dizuet, eta hau izango zen, etxetik ekarri dutein da. Mira. Eta hauek izan ditut, hori, nahasketa zala, 400 sagardozpina, 300 ura, eta gero, katza, koiarakada batero gutxi gora bera, eta indituguna da, boixe, bakarrik buruak enduta, sartu inditugu hor.